Nik uste motoa bizitza ikusteko ere beste modu bat da. Neri motoak oso urduri jartzen didate. Kaixo. Kaixo. Harrituta geratu naiz, zu ikusteaz. Zergatik? Ta infin ikusten zaitut horrelako moto bat erabiltzeko. Fina. Bai. Oraindik daukagu buruan Bai, hori, ez? estereotipoa oso arneratuta, egia esan bai. Eta zertan egiten duzu lan? Ipuin kontalaria naiz. Bai? Ez gaitu kondizionatu behar, ez? Nola gehan guk, nik uste azkenan gure pasioak aurrera eramateko, ez? Bai. Baina abiadura gustatzen zaizu, ez? Pentsatzen dut. Ez dauka zer ikusirik, Osea, gauza bada motoz ibiltzea eta beste bada abiadura gustatzea. Nahi gustatzen zaina paisaiat gozatzea eta motoak emateizun askatasun hori. Inoiz ez ibili motoan? Jo, hori, 18 urtea arte, kotxeko karrentaten anun arte, baina eskutar batean. Ziklomotorrean. Eta zergatik ez zenuen, ez izun engantzatu ezer? Ez dakit, igual kotxeak ematen zidan segurtasun gehiago, zure arriskoa gustatzen zaizu? Ez. Arriskoa uste ez zaiola gustatzen inori. Motoak daukana da, potere terapeutiko kriston handia. Hor, montatzen zeanean, arazo guztiak jo niten dira. Sentitzen duzun bakarra da momentuan dagoena, zure karretera eta kontzientzia plenoa egiten naizean guztiaz, eta hori pasaba da. Nik uste kotxean ibiltzen den jendeak, gutxinez behin ikusiko balu zer den motoan jutea, empatia askoz gehiago izango luke. Gustatuko litzaizuke adibidez probatzea eta zu zeuk ikustea zer den hori. Probatu dezagun? Osertzen zen? Bai.